Artzaia eta Basa jauna. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Omen zan, artzai bat, bere bordan, bizizana, eta ospia zaukan talo goxuak egiten zituna. Eta askotan, herria jeste zanean, antxe talu egiten nahitzen zan, eta dana gustra geltze zian. Baina artzai hau, ez zan bakarrik alea jesten talua egitea, lagunekin kartetan nahitzea, eta basio erdi batzuk gehatea, eta holaxe biltze zan. Ta behin, inular batian, jetzi zanean kalea, lagunak esan ziren. Zaitik garen ez tezuiten talo goxoitako bat? Eta artzaiak esan zuen. Gaur ezingo ez bain, talo pala bordan utziet eta. Bueno, jun bila eta ekarri eta jango dut talo goxo-goxua. Eta artzaiak, zaukan bateko gui berriz bordan juteko, eta zuen, hementxe, taloi gabe pasako, eta kitxo. Eta lagunak hasi ziren, tira. Ara, zukitezun talo txurioi, hogi txuria baino goxogoa da. Tira, egin guzu gaur. Ta gainea, bidia errexak, kasu. Ilargia ikustezu, bete-betia do, eta eguzkia baino argia hundigua bateizu. Tira. Eta artzaiak gogo handi gabe bere bordako bidia hartu zu. Ibilizan, eta bordan, ati erikizunean, etzun asko espero, han aurkituzun zutonduan eserita, gizon bat, ez da gizon bat enioko luzeragoa, beltza, eta bizarra gerria enio zaukana. Ta gainea, oinak, oinu txik zionak, su txingarretan sartuta zazkan. Gure hartzaia hangiatu zan, atian. Eta alako batian, pixka bere honea etorri zanean, galdetu zion. Zu, zeintzia? Eta eseritazioan arkezan zion. Ni naizena naiz. Pentsatzen, naiz doizein da. Eta ikustezunien, uinak txingarretan sartu zazkala, galderetzea usartu zan. Ta ez altzaitu oinak erretzen, antxe ez altzaiskizu kiskaliko oinak. Eta naizek esan zuen. Lehendikan erreta da ona, ezin da berriz erre. Artzaiak, pentsatu zuen, ama huin pernuko etxaila du Basa jaune babadeu. Eta zizan atziak atean agian, eta Basa jaunarek esan zion, txt, torri honea, eta guan hiru egi handi esan beharko dizkiazu, bizirik segine balmazu. Eta hartzaia, nazi izan pentsatzen, ze hiru egi kontatu berritu nikoen, nizataki bat ze hiru egi dauden. Eta esan zuen, bai, ara, talo txurila goxua dala esateu batzuk, baino, hori txurila beti goxoa izangoa. Eta Basa jaunak esan zuen bere bizarra bitartian olaxioa horrastuz. Bai, arrazoi handia da, hoi egi bolo bila da, hori txurila baino gauza gozo egezto. Bata bigarren egia. Ara, batzuk esateue ilargi betiak argitasuna handia, kala eguzkia baino handigua baino. Ez, eguzkia baino argitasuna handiagoa ematonik ez da omonduan. Eta Basa jaunak, atzaparka bat txingar hartu, kolkotiz hartu, gozo jarri, eta esan zuen. Bai, hori egia handia da, bai, hoixe, eta bota hirugarrena. Eta hartzaiak esan zuen, jakin banu, naizela hemen zehola, ez nintzen etorriko horren bizkorreta harin. Eta Basa jauna ikarrozien zion, ara? Erra erantzuna, eta guanik beste bat, esango izut.
Eta bakit launak zai dituzula behian, eta nik eakutsitakoa. 40 bider. Lagunen aurrian botatze baldin maezu, ikusi gozu, ze pasakoan. Eta jakin, ze esan zion. Misterio latz. 100 eta 200 partz. Oiek bizkarrien ditunak, badakan egin atz. Eta hartzaia, anjarri zen ikasten. Misterio latz. 100 eta 200 partz. Oiek bizkarrien ditunak, badakan egin atz. Eta olaxe, kaleko bidian, errepikatuz, untzan, eta ikasi zo. Halako batian, iritsi izan ba, lagunak zeden tabernara, eta lagunak han hasi zen adarragotzen. Motel, arki pasa ezu denbora, ze pasa zeizu ba? Eta orduan, botasun hartzaileak. Misterio latz, 100 eta 200 partz, oiek bizkarrian ditunak, badakan egin atz. Eta bere lagunaiek hasi zian, askuri etorri zitzaiela, eta behin da berriz botasun ba, hartzaileak basa jaunak eakutzitako bertxora, eta halako batian, ezin aguantatu gehiago, erropak eta erantzi zituzten, hasi zian, azken, eta nago dolez gehatu zian, ez zuen pakeik, eta oitana bukatzeko, herriko erreka salto inbiar izan zuten, eta arekin baretu zian askure guztik. Eta geroztik, lagunaiek ez omentzien hartzaileei gehiago adarri jo. Hala izan, edo ez izan, nei hala kontatu zidan.